Bakailoa Endibiekin? baratxuri kremarekin. Laban eginda. Laban eginda. Osagaiak momentu batean. Bakailua, tipula, tomatia, tomate xerriak, endibiak, hemen baratxuriaren krema, eta Bizkaiko txakolina. Orduan ura ipiniko dugu hemen, bakailaua eskaldatzeko. Galdarraztatzeko. Ez, baina uretan egin, bai, uretan. Bai, eskaldatu. Hori da. Galdarraztatu. Esaten da. Baina galdarraztatu gratinar ez da, ba. Ez. Ah, bale, oso ondo. Gainerreratu, da gratinatu. Ah, bale. Hori da, ikasten, pixkanaka. Ba, euskera... Astian hitz bat. Beti dago astia gauza berriak ikasteko. Hori da, astian dago programako saioko hitz berri bat. Hori da. Hau listo, martxan. Bale, hori berotzen doiala, orduan hemen ipiniko dugu olioa, biztuta dago, ez da, ipiniko hau. Holan, apurtxu bat. Hau, uretan bakarrikan, ez da? Galdarraztatu, bakailua, uretan bakarrikan. Hori da, bai. Apur bat berua oda honia, baina ez da, enbiar irakin, bai? Irakin gabe, bale. Bazituan, temperatura hartzen duenean, zu nahi zuenean, sartu, minutu bat. Bale. Orduan, alde batetik engo kipula zuritu, lehengo. Hori da, bai. Da nik engo tendibia ere bai prestatu. Da kipula gero egingo dugu satiak, baina luzetara. Filete moura. Juliana, bai. Hori da. Orduan... Hau zeite txikitu gara, bai. Oberto. Oso, no? Nik alde bitartean, bakailoa ipiniko dia zutan, hori da. Hemen ur pizka gehiago, ipiniko tzago. Nahiko da, Dana tapatzeko laina. Hori da. Oli jota tipulau? Bai, hemen txe, ipiniko, botako txau ere bai, endibia. Hau, horrela. Endibia ere bai, basatiak, horrela. Ez du behar, emongo dio. Beharki. Horrela, oso da. Bale. Hau zer da, gero behekaldean jartzeko horrela? Hori da. Bale. Salteatu azken finean, ez da? Salteatu, hori da. Salteatu. Hori da. Oso, ondonekin lagunduko diot bai, salpizketa bat. Salpizkat. Hori da. Tomatiekin zein berduzu? Tomatiak egingo dugu platerazpian ipini. Bai. Laban sartzeko. Tomatearen gainean ipiniko dugu hau. Hori da. Eta gero hau amata itzali leikeia. Zutatik kendu. Kendu, eta atea, ez da? Bai. Aterako dugu platertxu batera. Labian sartu behar dugun bea? Baina ez, horrez. Beste bat, ze horren egingo dugu lehengo prestatu laban sartzeko, platera, tomate honekin eta danakin. Hori horraxe atera. Nik egingo dut tomate zati bat zabala ebaki. Garbi, arki gelditu da, Horrela. Ure erabiliko deukazu honetan, galdarraztatu den, bakailoa galdarraztatu den? Ez, hori ez du erabiliko ez. Eta hau gero gozatzeko orduan txakolin pixka botako diozu. Hori da. Ardo txurillo, txakolina. Kasu honetan, bizkaitarrak, ze karreko zian ba, txakolina, bizkaiko txakolina. Bizkaiko txakolina, hori da. Botako diogu ere bai, piperrautz apur bat. Agirrebeko izena du. Eta musikan da musikakoa, bai. Lekeitio eta Gernika bitartean dagoen herritxoa, paraje politxa. Bale. Neukirekiko dut, utzeko diozu irekitzen? Bai, noske. Agirrebeko izena du. Ezagutzen dituzu bertakoak? Bai. Emaztea lekeitxarra da, bai. Lekeitxarra, bai. Metro familikua lekeitxon. Ezaguna, metro familikua. Bai. Eta oso, ardau, afrutautxua eta gozua oso ona, bai. Oan porratuko dugu. Zango dio nik, zango dio biztu emango dio. Hori da.
Txakolinak inentein dut, eta, bueno, a berba. Hamene kompetentzia apur bat, ez da, Bizkaia, baina sanoa. Sanoa, hori da. Ederto. Hau, ondo doia, hori apur bat, bihundu bakarrik enbida. Indartu ingo de pixkat, Gero botakotzau apur bat, urrestatzen danian apurtxu bat, ardaua botakotzau txakolin tanta bat. Bai, berta botako du txakolin tanta bat, baina guk tanta bat porratu egingo dugu, Hori bai, Hori bai, bukaeran, platera bukatu ondoren. Ez gaziko lanien egin bitartian, ez. Baina platera bukatzen daunean, ez naiz geldituko paratu gabe. Egurrezko kolaria zapur bat, hola mugitu. Eta hori bitartean, esplikatu zazu nola egin dezun saltza, baratxuri saltza. Baratxuri saltza egin duguna da, baratxuri burua, txikina bada, uretan egosi. Gero atera, hotzitzen utxitan. Zurituta. Zurituta. Baina egosi azalda guzti. Ordo zuritu gabe. Egosi zuritu gabe. Gero, uretatik atera eta gero, azalak endu, zuritu, lapikotxu baten ipini nata likidoa, eta gero ara, baratxuria astindurik, matxakaturik, bota ara, piperrautz beltzapur batekin da reduziten itzi. Orduan habia krema da gatz pizkateaz, klaro. Botalik ebe bai ardautxuria apur bat, eta gero ez da kapilindu berrikan kasu eta. Baratxuria bera pure bezala gelitza. Oso biguna gelitzen da. Hori da. Hau ze molti joa ondo, ez da? Hori da fenomeno, bai. Fenomeno. Horreria botaleke ardau tantatxu bat ganera, motakotza hau. Txakolina. Txakolintxua, emoteko hori puntua, nahiko da. Nahikoa. Eta hon ja reduzitzen itxi eta hau listo daukau. Orduanengo hona da, automate zatizea, hemen bandejan ipini, erdizian. Labeko bandeja honetan, ere hementxen, ipini. Godu hementxe ipini. Harra tomatia, harra rodaja, bai. Horrela. Orduan gero egingo duguna da. Gabanta tomatia. Bai. Zer da, Gernika... Gernika gua, bai. Oantxen, Gerrikako ferila pasabarria duen. Bai. Urriaren azken astelena, bai. Feri egun zoragarria. Da jente pillo bat, bai. Hori gaina, azkenen uguraldi txarra tokatu zen aurten gontan, Bai. Baina, bueno, humore eukiezkeo. Aurrera, da txakolina apur bat, talo gozo batzuk, eta... Giro ona, bai. Oso ondo. Bau, listo daukau, Listo, hementxe gainean ipiniko dugu? Hemen ipiniko dugu, hementxe gainean. Hortzen dakazu. Honeaz. bai. Ja. Naiz eta gero labian sartu, pixkat paelan lagundu ezkero asko zobeto. Hori da. Bai, gero bakailo hauak ez daka denbora askoen beharrikan. Horrela pixka lagundu ezkero, bai, da tomatia, kontraste gordinian, gero laban apur bat etxen dalez, ondo da iztia. Kontraste bai kolore aldetikan, eta baitare, gero, jateko. Orduan, hemen dugu, honeaz. Hau urte guztian zehar eukitzen duzu platera hau? Hau eukitzen dugu berezi bezala. Bai. Beste plater batzukin, bai, kasu honetan ekarrizu bakaioekin. Kartatik aparte, hori da, bai. Orduan engotza gona, gatzapur bat bota, horrek hartun dezen gatza. Hola, nire bai apurtxu bat. Bakaioak ezatuta da, eta kremak badaukoia gatza, osakeia. Egongo da. Txula honeko platera, Bai. Oso ondo. Tauan bakailua gainean. Orduan bakailua gainean ipini. Hori da. Horixe. Eta hon ipiniko tzau, krema ganetik. Baratxuri krema. Baratxuri krema. Tauan labea. Labeak egingo du egin, eta geho urreztaratu. Hori da. Horrela danak urritu, nahiko da. Oso. Eta labera. Labia tope dakat, 200 gradutan. Oso, no?
Javi? Bai, ja ikusiko dugu, uste honi listo hongo dela. A ber, prest da. Errebarik, horra, onakanera ekarriko. Ui, zuk izaten zuen bezala, doktore dago, kolore harra hartu dut. Bai, horrela, hori da puntua, oso ondo. Oso ondo. Bai, ma. Hemen ipiniko dugu. Tope. Hemen eta gero. Oso ondo. Oso ondo, listo. Juan platerea, kontuz, dotore. Bai. Gero kamarak eta argazkia ateako digut, azuk doktore jarri platera, Doktore. Vale. Porque seguru gaude goxua daola, eta oan, azken ikutua da, dotore ateatzia. Zartu, igual, Amerikan, betikan zartu, hortxe. Seguridadiakin. Hola hartentzen du ondo. Beldurrak kendu, seguridadiakin jarri, eta zuzenian ehartu. Hau saltzatxu. Hori, koiara batekin igual, pixkatu igual, naztuko etonela, segundu bat. Egundu gitzuto beto ateatzen, pixkatu igual nahi garen bazu. Hola. Horrela. Zea, gras hori kentzeko horrela. Hori bueltan ipini, oso ondo. Hori da. Gainerri hori, hori tapatu gabe, Hori da, hori koloretsuga. Hori da. Oso ondo. Erto, hau kontuz. Bueno, soberua. Orduan, ja. Eta oan tomate batzuk eta pixka, kolore pixkat. Pini. Hori da, ipinikotza hau alde batetik. Ipinikotza hau, hola. Jak endibia daukon be bai, engotza hau ipini horrela. Hola xineaki. Tomate txerriare bai. Tomate txerriak, erditxik bai, engotza hau bai. Kolore bisitasun bizkat emateko, gure bakailu bai. Hori da, kolore gorritxua. Gogoratu horreien badakaula tomatia, baina nola guan ez da ikusten, horrekin. Bai endibia eta bai tomatia nola damakin. Hortxe. Ipinikotza holako pare bat. Tipulina. Horrela. Eta orain, gure xefaren azken ukitua. Bakailua galdarraztatu. Tipula eta endibia juliana eran oliotan bigundu. Eta txakolina gehitu. Tomate xerra bat ipini, gainean tipula, bakailua eta baratxuri saltzaz estali. Labean zartu. Oso ondo, bai, azken ikututxu bat emongotza horreri. Gatzapitin bat. Gatzapitin bat oneri, eta endibia horreri moteko, eta olio pizkat, koloretsu bat hori. Oneri bota, holan, horrela. Hori pinizkeo, listo? Eta daztatzeko? Hori da. Vale. Nik daztatu bitartian, irrikitan hau Bizkaiko txakolina porratzeko. Bateaz, ezu? Vale. Amen. Ea, Bizkaitar, abek, zemozko txakolina egiten duen. Zeuke bai, zeuke bai? Nipe bai, ez da? Bai, bilo. Topa egin behar dugu. Eharra da, platera hon. Bakailoen platera, eharra. Bere barazkiekin, bai tipula eta tomatekin, oso goxua. Eta orain, Bizkaiko txakolina. Agirrebeko. Musikakoa. Bizkaitarrak ere txakolina hona egiten dute, Erango dut, nik? Bai, zuk eran, azai. Eta ni zuei agurtu, gogorarazi bihar ordu berdinean hemen izango gaituzuela beste pare bat errezetakin. Hori da, bai. Gaurko amaiera edarki bukatu dugu txakolinakin, eta bihar beste egun bat izango da. Bihar arte, aio!